Ikasleek, irakasleek, ikertzaileek, administrariek unibertsitatea egiten duten bezala. Ze azkenean bai udaletik, zein unibertsitatetik pertsonen garapena daukagu helburu. Horregatik da importantea gaurko eguna ospatzea. Azken finean, informatika ez da soilik teknologia, pentsatu behar duguna da zertarako nahi dugun teknologia hori, pertsonen bizitzak hobetzeko. Eta azken alditan ikusten ditugun gaitasun guzti hauek, adimen artifiziala eta abar, ez dira bakarrik gaitasuna. Geure buruari galdetu behar diogu, ez zer egin dezakegun, baizik eta zertarako erabiliko ditugun. Eta nik zalantzarik ez daukat, hortan informatika fakultatea, unibertsitatea ezinbestekoak zaretela guretzat. Donostiak eta donostiarrok behar zaituztegu. Bai zuen talentuagatik, berrikuntzagatik, jakina, baina baita ere zuen perspektiba humanoarengatik ere. Duela 50 urte ausartu egin zinaten eta etorkizuna irudikatu egin zenuten, konkistatu egin zenuten etorkizuna. Ba gau, hemen gaudenoi tokatzen zaiguna da lekukoa hartu eta datozen hamarkadak ere konkistatzea. Eskerrik asko bihotz bihotzez, 50 urte hauetan gure hiriaren alde egin duzuen guztiagatik. Zorionak. Mila esker, alkate jauna. Eta Donostiara ongi etorria eman ondoren, gure etxera, Euskal Herriko Unibertsitatera ongi etorria emango digu Jose Ramon Bengoetxea Caballerok, EHUko errektoreak. Jose Ramon. Egun on. Zientzia, Unibertsitateak eta Berrikuntza sailburu jauna, Jon Ignacio Pérez Iglesias, Donostiako alkate, Jon Insausti, Irune Berasaluze, Gobernantza Foru diputatua, Sara Uriona Barrenetxea, Unibertsitate Antolamendu eta Plangintza zuzendaria, Nerea Ezeiza, Informatika Fakultateko dekanoa, Juana Goizueta, Gipuzkoa Campuseko erretore ordea, Informatika Fakultateko kideak, Gipuzkoako kampuseko dekanoak, ikasle, egresatu, langile eta langileoi lagunak. Egun on eta eskerrik asko gurekin egun berezi hau ospatzera etortzeagatik. 50 urte dida batean joan dira, esango du norbaitek, mende erdi ziztu bizian igarotako denbora beste batek. TikTok esan eta 2026an EHUko Informatika Fakultatearen 50. urteurrena ospatzen ari gara. Hortaz, ezer esan baino lehenago, zorionak. Zorionak orain fakultatean zaudetenoi eta esker ona betiko proiektua abiarazi zuten aitzindari haiei. Informatika inoiz ez da diziplina estatikoa izan, eta hain zuzen ere etengabe egokitzen jarraitzea beharrezkoa izan dela zioen informatika fakultatean irakasle aritutako Arantza Diez de Ilarrazak aste honetan bertan egin dioten kampusako E H U-ren aldizkarian. Azaltzen zuenez, egokitzapen horren beharra da izugarrizko abiaduran aldatzen den arloa delako eta berrasmatzea muinean duen ezagutza arloa delako. Eta berehala iruditu zitzaidan informatikaz harago Euskal Herriko Unibertsitatea zela. Eskutik joan baita EHU hazten eta egonkortzen beti informatika fakultateak izan duen eraldaketarako eta egokitzapenerako gaitasun eta premiari lotua. Hasierako urte haietan ordenagailuak ez ziren unibertsitatearenak, enpresarenak ziren partekatuak, orain datuak izaten dira enpresanak. Eta ikasleek denbora tarte mugatua izaten zuten praktikak egiteko euren lanabes ziren tramankulo haiekin. Gaur egun adimen artifizialak bustitzen du guztia eta imajinatzen ere zaila egiten zaigu nola aritzen ziren gure irakasle eta ikasleak orain dela 5 hamarkada. Harrezkero urratsak milaka erruz izan dira. Ikerketan esaterako irakasleen ehuneko 85a doktoreak dira eta fakultateak ikerketa ildo sendo eta arrakastatsuak garatu ditu informatikaren hainbat arlotan, Nazioarteko proiektuetan parte hartzen dute ikerketa taldeek, enpresa eta erakundeekin lankidetzan ari dira, zientzia eta teknologiaren aurrerapenean ekarpenak egiten dituzte, hortxe daude esaterako software librearen aldeko apostua, gure erakundearen oraindik hobetzeko marjina handia duen eremua eta eskutik egin beharko duguna burujabetza informatikoaren bidean, batez ere multinazionalen mendekotasuna geroz eta handiagoa delako eta gure datuen babesa eta datuen zaintza guri dagokigulako. Bide horretan ere gure hizkuntzan egin diren aurrerapenak. Lehen aipatzen nuen elkarrizketan Jon Badillo Juegen, irakasleak gogoratzen zuen informatika fakultatean betidanik egon da euskarak teknologiaren aurrerapenei eta kontzeptu berriei erritmoa jarraitzeko borondatea. Euskara ez delako soilik hizkuntza hutsa, presentzia handia du ikerkuntzan. Eta horren erakusle ere bada adimen artifizialeko sistemek euskeraz izan duten garapena. Lengoaiaren teknologiaren eskutik, EHUren informatika fakultatetik sortutako hitz zentroarekin eta katedrarekin, hizkuntzak hazkunde ekonomikoaren eta lehiakortasunaren mesedetan jarri eta hizkuntzei eurei bultzada emateko lanean ari dira eta hori sekulakoa da gurean moduko kultura eta hizkuntza gutxiengotu batentzat. Eta hori ere gaur ospatzen ari garen fakultatearen urteurren honetako kideei zor diegu. Eta harro sentiarazten gaitu Euskal Herriko Unibertsitatearen goi mailako hezkuntzaren eredu ere bazaretelako. Enplegagarritasun datuek ere horrela adierazten dute. Hasieratik EHU etorkizunean lanean ari delako eta adiera bikoitz horren adibide zaretelako. Beti oinarri jakintzaren transferentziaren alde ari garela lanean, ikuspegi soziala indartzen, adibidez Gladys sariekin egin den bezala. Elkarlanean antolatzen diren sariak .eus fundazioarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin, besteak beste, Gladys del Estal fakultateko ikasle eta ekintzaile ekologistaren memoria gogoratzeko sortua eta emakumeak informatikaren mundura erakartzeko. Lan eskerga egiten da fakultatean, jakin badakit, genero arrakala gutxitzeko eta ikasleen artean parekidetasuna egon dadin. Hor ere denok batera lan egin behar dugu, ingeniaritza informatikoa erakargarri izan dadin berdin gizon zein emakumeentzat, eta horrek ere ekartzen duelako dimentsio bat oso beharrezkoa daukaguna, eta da pertsonaren dimentsioa. Izan ere, garapen teknologikoekin eta eszenatoki behar bada, fikzio zientziarenak ziruditenak, ziborg bezalako pertsonen, bilakatzeko bidean, ote gaude edo omen gaude, eta, egia esan, pertsonaren ikuspegia ekarrita, eta aipa dezakegu baita ere, Leon hamalaugarren aita santuak egindako azken entziklika harira ekarriz, pertsona berriro ere zentroan jarri behar dugu, eta behar bada ziborg izate horretatik zilbor, dimentsioa ere berreskuratu behar dugu. Eskerrik asko eta zorionak, informatika fakultateari. Mila esker, errektore jauna. Recibamos ahora a dos personas que creo que no necesitan presentación, puesto que puedo creer que la mayoría de las personas que estáis aquí los conocéis. Ellos son probablemente los que mejor conocen la facultad, puesto que han estado ahí desde sus inicios. Juan Pablo y Lucia, por favor, os invitamos al escenario. Como queráis. ¿Os sentáis? Como queráis. Creo que la historia de nuestra facultad puede comenzar de esta manera. Érase una vez en Amara. Qué bueno. Pues sí, lo que ahora es la Escuela Oficial de Idiomas fue la Escuela de Empresariales y en el segundo piso nos acomodaron a nosotros, Luisa, en un pasillo. En un pasillo, sí. Efectivamente. Esta era la antigua Escuela de Comercio. Y yo, que llegué a la facultad, ahí a Amara, en el 83, me pareció que como un regreso al futuro, <laughs> porque era un edificio, pues eso, de los años 50, con mesas metálicas, todo gris, y estábamos en un pasillo. Ahí estaban los despachos, la sala de profesores, compartíamos las aulas y bueno, pues era todo muy pequeñito, pero había un centro de cálculo, una pequeña biblioteca, una sala de profesores, el decanato, la secretaría y unas cuantas personas, pues Juan Pablo, Alberto, Emilio también. Sí, luego en secretaría estaban Clara, Cristina, las perforistas, porque teníamos unas máquinas para tratar Eran la tremendas. informática. Esas eran tremendas. Esas eran Metían un ruido brutal, sí. Pues eran tan tremendas que no nos las llevamos cuando nos fuimos. Efectivamente. Luego acuérdate que en la conserjería estaba Benito, que era un conserje de la Escuela de Empresariales, un militar hecho y derecho. Sí, es que antes, en las universidades los conserjes los acostumbraban a captar a los militares, guardias civiles retirados. Y entonces era como un retiro. Sí. Además, acuérdate, Ah, eso ya se acabó. Acuérdate que el traje oficial de Emilio era un traje azul marino con galones y todo. Que parecía que entrabas ahí con ese bigote que tenía, un gran compañero, sin duda. Por Y supuesto luego, que sí. En la conserjería teníamos esa máquina donde hacíamos En la los exámenes. ciclostiladora. Eso es. Que era con alcohol y claro, estábamos en un recinto cerrado y, en fin, colocones algunos ya teníamos, ¿no? Sí. Fue una época muy bonita, ¿verdad, Luisa? Pero duró, bueno, para nosotros poco, porque ya en ese, Eso iba a el decir, curso enseguida ese, cambió el sí, emplazamiento, en el ¿verdad? 83-84, ya empezamos, ocupamos el edificio ese, con ese blanco como si estuviera en el desierto, y estaba bastante rodeado de terreno. Había, me acuerdo yo, que había ovejas pastando. Donde está ahora el colegio mayor, la residencia, pues un campo verde con ovejas. Y la regata, que olía fatal. El único acceso que había al campus era ese puente que estaba ahí encima de la Eso regata. es. En verano era insoportable. Claro, allí se ven las casas de Comporta al fondo. Eso es, eso es. Que había, pues, fábricas, algún bar, alguna taberna. Y en esa parte de atrás aparcábamos los coches, porque esas columnas, en principio, ese edificio no iba allí. Eso es lo que me han dicho. Dicen que iba clavado en el monte detrás de derecho o no sé qué. Sí, pero no se sabe muy bien, porque ha habido mucha leyenda urbana. Eso También es. decían que esta facultad tenía tantas ventanas que era como el arquitecto había querido emular una ficha perforada. Ah, también, eso. Sí, Pues, fíjate tú, ¿cómo era? en ese entonces, ¿no? Claro. No tenía mucha perspectiva de futuro ese señor. Y fíjate, toda esa parte de arriba, esas terrazas ahora están cubiertas, pero antes Emilio tenía ahí sus plantas, estaba la fotocopiadora ahí arriba del todo, que hacía un calor terrible. Y mira, en el centro esa inclinación era la superaula magna, que luego se dividió, ¿verdad? En el tercer piso estaba el aula magna, era una aula muy grande en el centro, ahora es todo, son despachos de profesores de ciencias de la computación, y tiene un zulo ahí metido porque, claro, era una aula magna con el techo inclinado, y en alguna de las múltiples obras que hemos hecho, lo tapamos, y está ahí, hay un hueco ahí sin nada. Y fíjate ahí abajo los pinos que ahora cobijan del sol a los investigadores y profesores que salen a comer y a echar un café, no existían. Sí, los dos Fíjate cipreses tú. esos altos, acabábamos de plantarlos, sí. Sí. Qué tiempos aquellos, ¿no? Pues sí. Pues sí. Y Mira, la biblioteca. tengo entendido que algunos servicios empezaron a externalizarse, ¿verdad? Que fueron saliendo de la facultad a otros centros. Bueno, eso fue bastante más tarde, porque cuando llegamos, el edificio era un edificio diseñado para 500 alumnos. Y ya teníamos 1.500. Entonces teníamos que a captar aulas de derecho, los barracones, hemos sido inquilinos, ocupas de empresariales, en arquitectura. Bueno, los colocan, se colocamos, los colocamos allí. Pero teníamos biblioteca, que es lo que se ve allí en esa foto, en 2003. Luego estas aulas también, fíjate. Las aulas eran Esas mesas había aulas, sí. de 4 metros con estructura metálica que no entraban en el ascensor, se atornillaban a veces al suelo y Emilio y yo teníamos que tirar de escaleras y Esta para aula yo creo que es donde está ahora el decanato. No, es la 329, es arriba, 329. En la tercera planta, sí. Vale. Sí. Qué bueno. Y bueno, estaba eso, el centro de cálculo, bueno, cuando se empezó a configurar el campus, porque el vicerrectorado, por ejemplo, era un piso en la calle Fuenterrabía, un despachillo y poco más. Y ya cuando se hizo, empezó a crecer el campus, el edificio se hizo el Cortal, la biblioteca, el aulario, pues claro, todos esos servicios se fueron de la facultad y fueron dejando sitio para lo propio de la facultad. No sé si llegamos a traer el VAX ese que... El VAX 11780, claro, lo llegamos a traer a la facultad. Porque lo acabábamos de comprar. Ah, no sé, vale, ayer estaba calculando yo, creo que costó en el año 84 25 millones de pesetas. Vale. Si sabéis hacer el cambio, que a mí me costó un poco ayer, porque me salían unas cantidades un poco raras, pero como 160.000 euros, ¿puede ser? Puede ser. Más o menos. Pero esa máquina era la máquina de los horrores, metía un ruido terrible con esos papel pijama que la alimentábamos para imprimir, que las cajas pesaban lo que yo te decía, ¿vale? Sí, y luego multitud de disquetes, que tampoco hay muchos que no los habréis conocido, de 5,25 más pequeños. Sí. Eso, había cajas y cajas por todos lados, los maquintos. No sigas, que nos hacemos mayores. Yo ya no me puedo hacer más. Bueno, pero lo más importante creo que, como en todos los sitios, son las personas, ¿verdad? Sí, sí. Ahí está Iñaki Morlán, qué grande. Grandes amigos en la facultad, sí. Muchos años. Sí, el centro neurálgico de la facultad, el bar. Ah, ahí está. Sobre todo con Paco. Ahí está Paco, qué bueno, sí. Qué bueno. Qué recuerdos, qué recuerdos. Qué bueno. Sí. Sí. La verdad es que hemos pasado mucha gente por ahí, sí. Hemos sido una verdadera familia, con nuestros más y nuestros menos, pero siempre todo remando en la misma dirección. Yo creo que eso ha sido lo más importante. Sí, sí. ¿No? Bueno, es el de Josune, Elena y Amparo son en lo que nos dejó Paco, que es el que era, él tenía el bar de empresariales, y cuando nos fuimos a Ibaeta dijo que se venía con nosotros. Y han estado alimentando a alumnos y a profesores y a personal durante muchos años, en realidad hasta el último día de su vida. Sí, es verdad, es verdad. Y acuérdate también de Alfredo, que estuvo con nosotros por las tardes. Sí. Alberto Valencia también, Antonio, sí, Esperanza Iñurrieta, sí, las la biblioteca también, sí, Concha y Carmen. Sí, también. Bueno, hay un montón de gente. Personal de limpieza, pues fíjate, hay, bueno, sí, hay algunas aquí también, Remy, Bienve, que creo que no ha podido venir. No, no ha podido venir. Bueno, le daremos un saludo desde aquí. Entiendo que en 50 años han pasado muchas personas por la facultad. Muchísimas, ¿verdad? Muchísimas. Y alumnos. Que son personas también. Sí. Y alumnas. Alumnos a los que nosotros no conocemos, pero ellos a nosotros sí. Sí. Qué bueno. Y nuestra facultad, pues es importante los estudios, ¿verdad? Sí. Facultad, universidad, estudiar, pero también hay hueco para la cultura y el arte. Eso es. No sé si nos podéis explicar un poco. Bueno, ya había, desde hacía tiempo, se había hecho una actividad que, digamos, era una extraescolar, que era el campeonato Alan Turing de Mus. Ah, sí, es verdad, que es verdad. No sé si jugaba algún alumno, pero desde luego conserjes, Alfredo era un miembro no así reconocido, profesores, y durante bastantes años. Además tenía unas publicaciones que sobre los resultados, cómo iba, los grupos y tal, estaba muy bien. Pero eso también nos dio pie a hacer más cosas que tuvieran relación, pues eso, con la cultura, porque en aquel momento los informáticos tenían una fama de frikis. Sí, la tenían, sí. Y entonces teníamos que quitarlo un poco eso. Y entonces, bueno, una de las... Ahora no me acordaré de todas, pero desde luego me acuerdo, esta es una exposición que hicimos un año que era un aniversario de Mandelbrot, que es, bueno, el padre del arte virtual, del arte factual, y fractal, perdón, y hicimos una exposición y empezamos ya a hacer cosas en el vestíbulo. Y hemos hecho muchas más, fotografías de Xavier Artola, hemos hecho las exposiciones de, en todos esos años hemos recogido material informático y tenemos un pequeño museo ya. Tenemos el Museo Jurásico con todos los Macintosh allí, que, en fin, en fin. Sí. Y creo que hubo una exposición esa fue especial. Un poco especial, sí, que dejó su marca mucho tiempo, además, en la facultad. Sí, esto bueno. Lo hizo un alumno que ya es licenciado y terminó, sí. Óscar Barrera, y nos hizo esa performance de de rayas, 0, 1, me acuerdo que se llamaba web 2.0, no sé por lo cual vamos ahora, pero nos gustó tanto y le daba tanto color a la entrada de la facultad, que era toda de ese color así beige, que bueno, la tuvimos mucho tiempo hasta que al final las obras, me parece que las del 2008 las quitaron definitivamente. Porque antes era, la facultad era el centro neurálgico de las fiestas, acuérdate, venía, se montaba ahí el tablao en el hall, teníamos que quitar todos los tablones de anuncios porque tenían cristales, que es donde publicábamos las notas, quitábamos hasta las puertas de entrar a la facultad porque aquello era una vorágine de fiestas, sí, bueno, las muy fiestas, conocidas además, sí, eran popularísimas. muy disfrutadas, sí. Sí, sí. Qué bueno. Esto luego al final, esto de las escaleras estuvo bastante tiempo, Sí. lo que son los escalones, No sé. lo otro no, pero lo demás quedó muy bonito. Sí. Sí, Lo otro lo han puesto ahora en el Hospital Donostia, yo creo. Ah, sí, vale, para dirigirnos, claro. Me parece a mí. Nos cogieron, copiaron la idea, desde luego, lo de la raya. Robaron la idea de la facultad. Sí, sí. Sí, sí. Espero que no las conozcamos mucho, esas líneas. Qué bueno, qué tiempos. Bueno, pues muchas gracias, Juan Pablo y Luisa, por haber compartido con nosotros estos momentos. Y ahora, tras haber repasado un poco el anecdotario de la facultad, vamos a dar la bienvenida a la actual decana, Nerea Ezeiza Ramos. Nerea, nahi dezunean. Banekien, Luisak eta Juan Pablok igoko zutela pixka bat hola animoa. Ni nator pixka bat jaistea, baina bueno. Mila esker. Es cierto que no hay nadie mejor que Luisa y Juan Pablo para contarnos cómo es la vida de la facultad, pero me vais a permitir que yo haga un repaso un poquito más formal, que para eso me han dado el cargo. Y quiero también enmarcar un poco los aspectos que hemos traído a este acto. Los estudios de informática comenzaron a impartirse en 1969, en Madrid, en el Instituto de Informática. Y luego, en 1971, se creó en Donosti el Centro de Informática, que dependía de este instituto. Yo creo que algunos de los que están por aquí comenzaron en este centro a estudiar. Sin embargo, los estudios reglados universitarios se definieron en 1976 en forma de licenciatura de 5 cursos y 2 ciclos. Entonces fue cuando se creó la facultad, se crearon las 3 primeras facultades del Estado, en Madrid, Barcelona y Donosti, ¿vale? La licenciatura echó a andar un poquito más tarde, en 1978, y estuvo vigente hasta que se sustituyó en 1994 por la ingeniería informática. Y un poco más tarde, en el curso de 2000-2001, si no me equivoco, se añadió una ingeniería técnica de sistemas de 3 años. Con la entrada del espacio europeo de educación superior en 2010, las ingenierías se sustituyeron por el grado de ingeniería informática, esta vez de 4 años, sustituimos uno de 5, otro de 3 por uno de 4, un poco lío. Y en la ingeniería informática se definieron, de las 5 menciones que hay definidas, 3, computación, ingeniería del software e ingeniería de computadores. Y ya en 2020 pusimos en marcha el primer grado de inteligencia artificial del Estado. Durante toda esta evolución de planes de estudios tuvimos un efecto inesperado y fue la reducción del porcentaje de mujeres matriculadas. Esto no es un factor único de la facultad, es algo generalizado, pero es algo que nos preocupa y que nos ocupa. Y un poco más tarde veremos qué iniciativas se han ido poniendo en marcha. Más allá de la formación reglada, y especialmente a partir de poner en marcha la ingeniería informática, comenzaron a hacerse prácticas extracurriculares. En general se cursan en empresas, centros tecnológicos, pero últimamente hay bastante oferta desde los grupos de investigación también. Y por otro lado también hemos puesto en marcha aulas universidad, empresa, sociedad, donde también pueden formarse las y los estudiantes y también afrontan retos, proyectos y, como veremos, también pueden realizar prácticas extracurriculares. Como facultad, las prácticas nos ayudan a tejer y a consolidar alianzas con las empresas y centros tecnológicos de nuestro entorno. Para el estudiantado supone una toma de contacto con la vida laboral y, en este caso, las dos partes suelen estar bastante conformes con los resultados, ¿vale? Están muy bien valoradas. En el caso de realizarlas en los grupos, se acercan a la investigación y esto puede ser una forma de inspirarse para continuar con los estudios de máster y doctorado. Quiero subrayar que la facultad, desde un inicio, como seña de identidad, ha tenido la investigación. Y para poder seguir siéndolo, es imprescindible seguir formando nuevas y nuevos investigadores. Gainera, aipatu nahiko nuke, ikerkuntza euskaraz eta euskara xede duela ere egiten dela fakultatean. Eta horren ondorioz, artikulu zientifiko eta doktorego tesiak euskaraz idatzi eta defendatzen dira ere. Hortaz gain, gizartearentzat baliagarriak diren produktuak ere sortzen dira ikerkuntzatik. Adibide asko daude, baina ezagunetako bat da Xuxen, aspaldikoa da, baina euskararen normalkuntzarako oso baliagarria edo lagungarria izan zela iruditzen zait. Aunque en realidad creo que probablemente el retorno más importante hacia la sociedad es la formación en todos los niveles, no solo en grado y máster, sino también la formación a lo largo de la vida, a través de microcredenciales y cursos de extensión universitaria. Y para que los contenidos en todos estos niveles sean actualizados es imprescindible la labor investigadora que se realiza en la facultad. Luego hablaremos también de este tema. Ikasketak hasiera batean gaztelera hutsez eskaintzen ziren. Euskaraz ikasteko baldintzak ezartzea erronka izugarria zen, baina irakasle asko prest agertu ziren erronkari aurre egiteko. Imaginatu ditzaket Kepa Sarasola eta Iñaki Alegria esaten polita litzateke, eta ezagutzen dituzuenok badakizue zertaz ari naizen. Beraiek abiatu zituzten euskeraz eman ziren lehenengo bi irakasgaiak 1984an. Eta ondoren ingurukoak ere inplikatu ziren irakasgai gehiago martxan jartzen, Euskal Adar osoa irekitzeko helburuarekin. Dena zegoen egiteko. Ziur naiz hasi zirenean ez zutela espero izango lehenengo zikloa hain azkar euskeraz egiterik egongo zenik. Azkenean, 1998an ikasketak osorik euskeraz egiteko helburua lortu zen, hautazko batzuk salbu, eta hori orain ere gertatzen da. Gaur egungo graduak hasieratik definitu dira bi hizkuntzetan. Derrigorrezko irakasgai guztiak bai euskeraz eta bai gazteleraz egin daitezke. Eta hautazko irakasgaiak batzuk euskeraz, beste batzuk gazteleraz eta beste batzuk ingelesez egiteko aukera dute ikasleek. Eta informatika ingeniaritza graduaren kasuan, gainera, eleaniztasunaren aldeko apustua egin zen, eta bigarren maila osorik egiteko aukera ere badago ingelesez. Nazioartekotze ibilbide bat definitu zelarik. Denbora honetan zehar, euskarazko baliabideen sorkuntza asko aurreratu da. Terminoak adosteko lanak egin dira, EHUren ahaleginekin ere bat egin dugu, material asko sortu da, bai klaserako apunteak, bai liburuak. Horrezaz gain, azken aldian ikasleekin elkarlanean, Wikipedian, informatikako artikuluak euskaraz lantzeko aldiroko hitzorduak egiten dira. Eta gainera Wikipediaren erabilera ikasleen artean oso hedatuta dagoenez, zenbait irakaslek erabaki dute interesgarria dela irakasgaien edukiak ere wikiliburu moduan sortzea. Eta formatu hori bera baliatzen ari gara 5 hamarkada hauetako 50 teknologia deskribatuko dituen wikiliburua sortzeko. Hemen duzue artikulu baten adibidea, maketazio dotorea eta eman nahi diogu paperean ere sortu ahal izateko. Eta ekimen honen berri ere izango duzue aurrerago gauzak borobiltzen goazen heinean. Ikus dezakezuen bezala, fakultatean euskararen erabilera ez da mugatzen ikasgelara. Eguneroko jardueretan erabiltzen dugu, ikerkuntzan, kudeaketan eta oro har harremanetan. Eta euskararen aldeko jarrera honek proiektuak egiteko aukerak biderkatu egiten ditu. Para poder realizar toda esta actividad es vital contar con una infraestructura adecuada. La tecnología va cambiando, evidentemente, y las necesidades también. Aunque la infraestructura se va actualizando regularmente con las convocatorias específicas, en los últimos años, y especialmente para impulsar el grado en inteligencia artificial, hemos requerido de algunas inversiones extraordinarias. Quiero agradecer desde aquí a la Diputación Foral de Guipúzcoa y al Vicerrectorado del campus el apoyo recibido a la hora de desplegar nuevas infraestructuras, en especial la renovación y ampliación del laboratorio de robótica y la dotación de un centro de procesamiento de datos, que tenéis allí en la esquinita, una foto, que es imprescindible para el desarrollo de actividades prácticas docentes, trabajos de fin de grado y trabajos de fin de máster. Como veis, todo esto funciona gracias al esfuerzo combinado del personal de la facultad, y esto lo digo en el sentido más general. Aquí tenemos representantes de todos los colectivos de la facultad. También gracias a las alianzas con empresas y entidades públicas y privadas y, por supuesto, a las instituciones como las que tenemos representadas hoy aquí. Ese compromiso es el que impulsa a la facultad y la hace atractiva para las y los estudiantes del futuro, como lo hizo para quienes estudiamos en ella. Solo me queda agradecerles a quienes me precedieron en el cargo su compromiso para traer a la facultad donde hoy está. Txalo bat mesedez. Josep Miró, Luis Gurrutxaga, Javier Torrealdea, Josu Aranberri, Julio Abascal, Iñaki Morlán, Julián Gutiérrez, Clemente Rodríguez, Arantxa Illarramendi, Agustín Arruabarrena, Kepa Sarasola, Alex Mendiburu eta nere ondoren etorriko diren guztiei. Mila esker denoi. Mila esker Nerea. Fakultatea formalki zer izan den eta zer den gaur egun oso ondo azaldu duzu, baina puntu honetan niri bi gauza azpimarratzea gustatuko litzaidake. Y aquí debo de subrayar, o quiero subrayar, dos aspectos que han sido muy relevantes en la facultad y lo siguen siendo, que son el euskera y la investigación. No me voy a centrar en la parte formal de estos conceptos, sino que me gustaría destacar al final, tanto el euskera como la investigación, esas cenas de grupo, esos cafés que han hecho que las personas estén juntas y que vayamos avanzando como facultad. Eta euskarari eutsiz, eta pixka bat kutsu dinamikoa emateko orain saioari, egunean behin aplikazioarekin, saio berezi bat egingo dugu, eta horretarako Jon Lizarazu Arbulu gonbidatzen dut eszenatokira, gurekin batera jolasteko. Bai, entzuten da. Bale. Bueno, pixkat azaltzearen nondik gatozen kontestu pixka jartzeko, eskerrik asko lehenik eta behin, fakultateai gonbidapen honegatik, plaza hau eskaintzearren gure proiektu hau aurkezteko eta zuekin batera jokatzeko. Gu hau zuzeneko bat izango da, egunean behinen oinarrituko dan zuzeneko bat. Gu Codesintax enpresatik gatoz, 2000garren urtean sortua, Eibarren, orduztik era desberdinetako produktua sortzen interneterako, web eta aplikazioan, software librean oinarrituta, berrikuntza, erabilgarritasuna, eleaniztasuna eta posizionamentua oinarri. Hemen ikusten dira argazkian, nitaz aparte beste ikasle ohi batzuk ere, eta espero da aurrerago ere fakultateko ikasleak jasotzea gurekin. Eta honara etorrita, gaurkora etorrita, egunean behinekin gatoz. Egunean behin ez dakienentzat, trivialerako joko bat da, 10 galdera egunean behin bakarrik, 2 minutu gehienez, eta gero daude sailkapenak, sailkapen orokorra, eta taldeak, taldeetan sailkapenak, eta abar. Zenbakietara joango bagina, bada egunean behin hasi zenetik, 250.000 pertsona jokatu dute behintzat behin, egunean behinen, eta orain, martxan dago jokoa, eta astero jokalari mordoxka bat. Eta gaurkora etorrita ja, bertakotzeko asuntoa, 50 urtean behin edo, holako zerbait izen bat ipintzeagatik ipini dugu, zuzenean izango da, guztiok jokatu ahal izango dugu, bi partida egongo dira, aurrenak 100 puntu balioko ditu, 10 galdera guztiontzat berdinak, eta ea nor dakien gehiago. Halako zuzeneko beste batzuk egin izan ditugu telebistarentzat, 27.000 pertsonarekin edo jokatzeko, eta bueno, ba, aukera eskaini zigutenean, esan genuen, baina non, eta Kursaalean, leku itxi batean, kobertura, baina, bueno, 500 pertsona bueno, esan genuen, ba, goazen, ez? Goazen probatzera eta goazen gure aplikazioa ere, ba, probatzera, ez? Horretarako instalatuta egunean behin, ez da? Bai. Bale, ba, aurrera egingo badugu, talde batean sartu behar duzue, horretarako menuan azpian agertzen den taldeak atal horretan sakatu, eta eskuinaldean agertuko da plus edo gehitzeko ikur bat, hor agertuko da goraka bi botoi, giltza erabiliz sartu, eta hor DIF, Donostiako Informatika Fakultatea, 50. urteurrena. Eta hori egiten ari garen bitartean. Bai, norbaitek ez badauka instalatuta, taldetxoetan ere jolastu dezakezue, nahi izan ez gero. Bai. Igual comentar que las preguntas van a estar solo en euskera, porque la aplicación es en euskera, pero pues igual entre Jon y yo podemos ir haciendo algo. Aún y todo, hay preguntas que son muy de base, que se entienden aunque no se sepa euskera. Bueno, goazen ikustera Unai, bueno, ni hemen etorri naiz eszenatokira, baina aurkezpenean agertzen zen Unai Fernandez, mandoetan dagoena, eskerrik asko Unai. Bagoaz gehitzen, 30 parte hartzaile oraingoz, taldean sartzen joan eta agertuko da hemen zenbaki eguneratua. Bestela, 147, bestela Unai mugikorra erakutsi eta pixka bat joan, ikusiko dugu zuen mugikorretan zer ikusi beharko zenuketen, bai? Portadan gaurko partida ez baduzue jokatu, jokatu botoia, baina hori ez da orain egin beharrekoa. Orain goian agertzen den zuzenekoak atal horretan sartzeko botoi bat daukazue eta hor sakatzean sartuko zarete gaurko zuzenekora. Behin zuzenekoan sartuta, hasi botoi hori bakarrik horko pantailan ikusiko da, zuenean ez. Hori Unaik dauka gero abiatzeko partida. Eta gehiegi luzatu gabe, zenbat pertsona? 147. Bueno, 172. Venga, animatzeko gero saria egongo da. Ba? Ahaztu zaigu, bai. Irabazlearentzat. Irabazlearentzat, saritxo bat egongo da. Ez dakit. Eta sudadera. EHUko sudadera. Beste segundo batzuk eta hasi egingo dugu partida gehiegi luzatu gabe. Bueno, honekin Unai hasi egingo dugu. Beraz, Unaik hasi sakatzean, zuen pantailetan atzera kontaketa bat ikusiko duzue. Orain ja, zentratu zuen pantailan, zuen jokoan, kopiatu daiteke, baina kontuz, erantzunak ez daude ordenatuta. Desberdinak dira, 3, hastera doa. Bueno, hemen, lehen galdera, zuen pantailetan. Nola deitzen zen hainbat urtez fakultatean egin zen pala txapelketa? Baina jarraitu mugikorra, ze denbora kontutan izan behar duzue, azkarragoak izan zaitezkete. Nik hemen errepasatuko dut, baina molestatzeko bakarrik da. Zein hiriburu du biztanle gutxien? Gutxien, eh? Zein solairutan zegoen kalkulu zentroa? Honezkero amaitu duzue askok, ez da? Nor da Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitateak eta Berrikuntzako sailburua? Hemen daukagu. Nola deitzen ziren Pacoseko Pakoren seme-alabak? Gogoan? Eta, ea, argazkikoa. Zertarako erabiltzen zen hau fakultatean? Eta fakultateko festan limoisaria ematen zitzaion, zein irakasleri? Kode sintax, hemen autobombo pixka bat. Enpresak egunean behin joko hau eta gero ondoren Taxania ere atera genuen, eta orain azkena atera duguna, aste hon argitaratu duguna. Eta irudikoa, nola deitzen zen? Fakultatean pare bat aldiz argitaratu zen aldizkaria. Eta azken galdera, noiz sortu zen fakultateko emakumezkoen lehenengo futbol taldea? Argazkian igual ezagunen bat? Amaitu da. Gurean amaitu da, baina oraindik denbora dago azken 10 segunduak erantzuteko. Inor falta bada, bukatu. Eta segidan errepasoa egingo dugu galderekin. 192 gaur egun momentuz. Eta hemen, bueno, errepasorako. Ja. Ada eta Pascal izenetatik zetorkion izena, ez duzue asmatu. Zarete oso bili-bili. Hiriburu biztanle gutxien duena Donostia, asmatu duzue, ongi, ongi. Lehenengo solairuan zegoen, kalkulu zentroa ondo asmatu duzue. Juan Ignacio Pérez. Begira, hemen daukagu. dakiguna. Asmatu duzue, 74ak badaki, badaki. Nola deitzen ziren? <laughs> Gehiengoak bai, erdia baino gutxiagok, eh? A ber. Ba, bai, erabilera... Nik esan beharra daukat, nik berdina pentsatu nuela hau ikusi nunean. Fakultateko asmatu duzue. Agian egongo da hemen irakasleren bat hau jaso zuena, ez dugu eskurik altxatzeko eskatuko, baina... Ba, a ber, bazegoen ere laranja saria, igual bolondrez gehiago daude esateko hemen ia laranja saria lortu zenuten edo limoi saria baino, baina galdera pixkat Bai. zaila izan daiteke, hainbeste jendearen aurrean. Eta hau gure promoa asmatu duzue, entzun duzue agian sareetan edo, eta bai, Xiba da atera dugun jolas berria, denbora pasen joko bat. Eta izena ondo asmatu duzue, Kaput. Pare bat alditan argitaratu zen eta gero kaput. Izena biziki akuratia. Eta argazkiak ematen zituen ba pistak, argazkiaren kalitateak eta bar, 24% bakarrik asmatu duzue. Argazkian adibidez, Elena Lazkano, Ana Zelaia edo Garbiñe Tijero agertzen dira. Hemendikan ariko dira. Bai, hortik daude. Eta beno, goazen lehenengo partida honen amaierara, 100 puntuz partida honek eta bigarrenak 200, esandakoa bigarrena oraindikan buelta emateko aukera badago. Ea, Unai, nor da lehenengo ronda honetan? Ez dakit jauna. Ez dakit jauna, hemen dabil, eskua gora. Ez dakit? Ez dakit. Ikusten. Ez dakigu. Ez dakigu. Ba, bueno, bigarrenarekin egingo du, jarraituko dugu bigarren partidarekin, eta ea orain buelta ematerik daukazuen. Hastera doa, atzera kontaketa hasi da 19 segundutan. Eguneratuko zitzaizuela espero. Adi mugikorrari, sartu azkar ez bazarete sartu. Eta bigarren partida honetan 200 puntu jokoan. Ea, argazkiko robota, nola deitzen zen? Fakultateko lehenengo robota. Eta aurreko partida amaitzean gif bat agertu da, nola du izena gifean agertu den pertsonak? Eta Donostiako zein auzotan jaio zen Jon Insausti edo alkatea? Hemen daukagu. Eta nola deitzen zen, lehen aipatu da mus txapelketa. Bai, nik uste dut adi egon bazarete Juan Pablo eta Luisaren elkarrizketan hau txibatu egin dela. zegoen prestatua. Fakultateko terminal famatuena zein zen? Codesintak sortu zenean, 2001garren urtean oparitu zion enpresa berriari Iñaki Alegriak fakultateko irakasleak zer? Zer oparitu zion? Iñaki gogoan. Eta zein arrazatakoa zen Andrew Tannenbaumek banda zabalera azaltzeko erabili zuen txakurra? Eta fakultateko interneteko lehen nabigatzaile edo arakatzailea? Zein izen? Ea, venga, kuboa kontatzera, ez? Zenbat? Ikusgai, ikusgai. Eta zenbat solairu fakultateak azken eraldaketan eta gero? Bukatu dugu gurean, zuenean ziur asko lehenago ere amaitu duzue. Eta amaitu ez duenak, 10 segundo ditu. Eta honekin bukatuko da gure zuzenekoaren partida joko hau. Amaitu da, eta egindakoak eginda, galderen errepasoa egingo dugu. Barkatu. Orain bai, orain bai. 45%ak asmatu du Marisorgin zela, Tartalo apustu gehiago izan du, baina ez Marisorgin zen bai. Montse Maritxalar, oso, Ada Lovelace. Ada Lovelace. Ja, Montse... Eta, zalantza egin dute, partaidek zalantza egin dute. Nahiko ondo. Alde zaharra da, bai. Alan Turing zen txapelketaren izena. Hemen, fakultateko terminal famatuena zen Face It. Galdera fazila, baina erantzuna ez. Face It, ez? Codesintax sortu zenean, Python liburua oparitu zion. Oraindik erabiltzen dugu Python, ze liburua itzultzeko eskatu zuen. Baina, bueno. Eta txakurra San Bernardoa zen, Bernako idi txakurra ez, eta husky siberiarra ere ez. Batzutan ongi etortzen da, San Bernardoa datuz ondo kargatu eta bidaltzea. Fakultateko Netscape, 73ak, ondo, ondo. Kontzeptu teorikoetan nahiko ondo, Bai. bai, gero beste gauzak. Kubo zenbatzen ere nahiko fin, 72ak asko dituzue. Betaurrekoak ekarri dituzue gaur behintzat, Eta solairu kopurua, lehenengoa bada, ez da. Bajoa, lehena, bigar, hiru, lau. Hau bagenekien, baina esan beharra dago. Solairu hitza dela garrantzitsuena. Eta hemen 20ko onena zerrendatuta dago, 204 punturekin irabazi du pertsona batek, orain saria jasotzera etorriko dena, izango da Irazgo. Irazgo. Ta saria jasotzeko, Nerea, mesedez, Nerea. Irazgo. Hau poltsa lehenagotik ere hartu duzu, baina ez dakit badaukazu. Bueno, eskerrik asko. Eta beste oparitxo bat, eta argazki bat ateako zea, eta listo. Zure, ezagutzen duzula fakultatea, ondo, eh? Eta besterik gabe, gure partetik hauxe izan da, mila esker berriz, fakultateari tarte hau eskaintzeko autua egin izanagatik, eta ikusiko dugu elkar sareetan. Mila esker, Jon. Mila esker, Jon, eta Jonek aipatu du ere, goian, Unai ere badakagula laguntzen, teknikoki dena ondo joateko. Y ahora, después de esta dinámica un poco más participativa en la que hemos seguido repasando cosas que han sucedido en la historia de nuestra facultad, vamos a ir al otro aspecto que antes he querido subrayar. He dicho el euskera y que por otra parte estaba la investigación. La investigación que he dicho que es un nexo de unión entre las personas de la facultad, esos cafés de los investigadores, ya ha dicho Juan Pablo también cómo se sientan afuera a tomar el café, donde surgen ideas que luego llevamos a cabo en nuestros proyectos de investigación. Pero no me voy a alargar más y para ello quiero invitar a Alex Mendiburu Alberro al escenario. Bueno, egun on, zerbait parregarria egin dut. Zaila daukat, ez? Ze nahiko divertigarriak izan dira azkeneko momentuak. Ni pixka bat bueltatuko naiz, ez dakit alde instituzionalara, hola, eta nik uste dut aipatu egin behar dugula eta nabarmendu behar dugula Nereak esan duen bezala, ez? Ikerkuntza zer da guretzako? Ikerkuntza gure ikurra da. La investigación es, sin duda, la seña de identidad de la facultad. Avanzar en el conocimiento y luego con ese conocimiento poder mejorar nuestra oferta docente, tanto de grado como de máster, poder realizar trabajos de investigación aplicada y contratos con entidades, tanto públicas como privadas. Y cuando estaba preparando esta parte de la presentación, para intentar hacerla menos institucional, se me ocurría ligarlo con algo que también que es muy nuestro, que es la gastronomía, ¿vale? A ver si he acertado un poquito en esta comparación. Creo que la universidad y la facultad no puede ser un mero proveedor o distribuidor de productos precocinados, ¿vale? No podemos coger los productos precocinados, que de vez en cuando echamos mano de ellos, pero no puede ser la norma, no puede ser algo que utilicemos habitualmente y tampoco nos podemos engañar cuando le echamos ese chorro de vinagre Módena y decimos, cha, me ha quedado clavado, ¿no? Entonces, la idea de esto es que deberíamos de intentar dar un paso adelante y cocinar nuestros propios alimentos, ¿no? De hecho, aquí lo que tenemos es una comida que hicimos en la sociedad el sábado pasado, una foto real, no está hecha con inteligencia artificial y preparado por un excompañero nuestro de la facultad, ¿vale? Tranquilo, Chus, que no voy a decir tu nombre. Eta hau da ideia. Zortea izan genuen fakultatean, ze orain dela 50 urte, orain dela 45 urte, sukaldariak etorri ziren. Fakultatea hasi berria. Eta erakarri egin zituen pertsona batzuk, eta pertsona horiek erakutsi ziguten zer dan sukaldatzea. Nola aukeratu behar ditugun osagai onak. Nola eduki behar dan pazientzia, ze sukaldeak ere bere tempoak eta bere denborak behar ditu, bai? Nola egin behar dugun prozesu hori lasaitasunez, eta nola izan behar dugun ere kritikoak lortu dugun emaitzekin, bai? Eta emaitza horiek batzutan hobeagoak izango dira, eta beste batzutan, txarragoak izango dira, bai? Pero nos inculcaron eso, la pasión y el tratar de descubrir nuevas cosas. Y como pasa en la cocina, pues a todos se nos ha quemado alguna vez un ajo que otro, o nos ha salido la sartén por ahí que dices, menos mal que casi la lío y quemo la cocina, pero hay que intentarlo. Y desde nuestra humildad, iba a decir humildad guipuzcoana, pero desde nuestra humildad, pues tratando de hacer cosas, de desarrollar proyectos de investigación, y resulta que en muchas de las ocasiones, y luego lo citaré, hemos tenido una relevancia internacional, ¿vale? Que parece que algunos de los desarrollos, pues, quedan en un ámbito meramente local, bai? Eta honekin lotuta, joan gaitezke gure lehenengo errezetara. ¿Cuál fue la primera receta? Pues todo este proceso de investigación viene de la mano del desarrollo de tesis doctorales. Tesis doctorales en las que un cocinero o cocinera senior ayuda a un aprendiz de cocina desde que empieza a pegarse los primeros cortes en los dedos hasta que va haciendo productos que tienen cada vez mayor calidad. Bai? Eta hementxe daukazute, Francisco Javier Garijok Mazariok garatutako tesia. 1981. urtean, 1981. En los 70 la facultad se dedicaba fundamentalmente a la docencia, pero poco a poco fueron viendo, estas primeras personas la necesidad de ir creando ese conocimiento. Y ahora vamos con la parte interesante de la tesis. Fijatu zaitezte ze jartzen duen. Generación automática de programas. Que si cojo este titular diríais, ah, es el último modelo de inteligencia artificial que han sacado. Estamos hablando del 81. Y cuando decimos que la Facultad de Informática, por ejemplo, con el grado en el año 2020, ha sido aitzindaria y ha impulsado y sabe y tiene una experiencia, es por estas cosas. Porque llevamos años y años y años con personas que han dedicado su vida profesional a desarrollar diferentes ámbitos de la informática y de la ingeniería, perdón, de la informática y de la inteligencia artificial. Bai? Eta fijatu zaitezte ere azkeneko esaldietan. La base de funcionamiento del sistema está construida por técnicas de inteligencia artificial. Bai? Garai horretan, 81ean. Eta hementxe daukazue laburpentxo bat. Fakultatetikan hainbat urteetan, begira zenbat pertsona pasa diren, zenbat pertsonek egin ditugun, bale, ni barne gure tesiak fakultatean. Beste sukaldari nagusiei esker, lehen esaten nuen bezala, eta gero saiatu gea ere hori erakusten, fakultan geratu garenok, besteei, hurrengo belaunaldiei. Zenbakiak nahiko xumeak hasieran, 5, 9, 18, 26, baina gero izugarrizko hazkundea dator, ez? 2006, 2010, 2015 horietan, bai? Orduan, eman dizkidaten bi ordu hauetan ikerkuntzari buruz hitz egiteko, pixkat luzatu genezake nahi baduzute, baina ezin izango nituzke denak azaldu. Beraz, beti egiten denean sailkapen bat, eta igual aldez aurretikan ere barkamena eskatzen diet, ondorengo argazkian ez direnei aterako, jende guztia izan da garrantzitsua. 400 pertsona hauek, batzuk gure fakultatean daude, besteek beste unibertsitate batzuetan, bai Espainian eta baita atzerrian, beste batzuk zentro teknologikoetan, beste batzuk enpresetan, eta denak beraien sukaldea eta sukaldatzeko grina hori zabaltzen. Eta azken finean gizarteari onura bat eskaintzen. Hori izan behar du gure helburua unibertsitate publiko bezala. Aipatu behar da bereziki, nere ustez, Felisa Garijo, eta gainera argazkia hortxe daukazue. Nereak esaten zuen, ez? Oraingo bolada honetan edo azken urteetan badirudi informatika ez dala erakargarria emakumeentzat. Begiratzen baldin baduzue argazki hau, hasierakoak denak emakumeak, edo behintzat gehienak emakumeak. Felisak bultzatu zituen, gidoia ekarri dut, barkatu, bueltatuko naiz horrira, ze hainbeste sari jaso zituzten, ze buruz ezin izan ditut, jaso edo ikasi, bai? Eta esaten nuen bezala, Felisa, una de las figuras más relevantes, impulsó sin duda todo el ámbito del procesamiento del lenguaje natural. Y no lo digo en la facultad, sino lo digo a nivel nacional, igual me estoy quedando corto. Cofundadora de la Asociación Española para la Inteligencia Artificial, cofundadora de la Sociedad Española de Procesamiento del Lenguaje Natural, ¿vale? Y una de las referencias indudablemente en ese ámbito. Y además mentora de otras personas y otras figuras relevantes, como puede ser, perdón, como puede ser también Arantxa Illarramendi, una de las primeras catedráticas de la universidad, de la EHU, directora del grupo BDI, con contribuciones muy relevantes en el ámbito de las bases de datos y la interoperabilidad. Y la primera mujer en recibir en el año 2010, si mis números no fallan, el premio al informático del año, a la informática del año. ¿Vale? Arantxa, a su vez, ha sido tutora y directora de otras personas también relevantes en la facultad, como Óscar Díaz García, el director del grupo Nekin, que ha trabajado durante años y sigue trabajando en el ámbito de las tecnologías web. Es decir, tal y como decía antes, este árbol sigue y sigue y sigue hasta esas 400 personas, pero de alguna manera, para no llegar a esas 2 horas, que he visto unas caras un poco de entre indignación y... ¿sí? Entonces, por cortarlo un poquito, llegaremos solo al segundo nivel de profundidad. ¿Vale? Chiste informático, jajaja. Mila esker. Eta hizkuntzaren prozesamenduan ere, IXA taldea, lehen aipatu da, IXA taldea gaur egun hitz zentroa dela, izugarrizko pisua izan du, ez? Bai hizkuntzaren prozesamenduan eta baita ere euskerarekin. Euskera eta hizkuntzaren prozesamendua beti eskutikan eraman dituzte, hementxe dituzue Kepa eta Arantxa Díaz, Felisarekin hasi zirenak edo garatu zutenak bere tesia eta gero ibilbidea egin zutenak, ez? Seguro buruan daukazutela Xuxen tresna, baina igual ezagunagoa ere Elia, gaurkoa, edo Latxa, orain dela gutxi argitaratu berri den hizkuntza eredua. Eta bertan, ikertzaile asko eta asko egon dira lanean eta daude lanean, y hay algo también relevante que decía antes respecto a la internacionalización, ¿no? Internacionalización o el carácter internacional de los descubrimientos. Y es que en 2017 la revista Science publicaba dos líneas de investigación pioneras y punteras que de alguna forma daban la vuelta dentro del ámbito del procesamiento del lenguaje natural y concretamente en la traducción, ¿sí? Un trabajo es de Facebook, que todos diríamos, ah, bueno, sí, sí, sí. Bueno, pues el otro es de Hitz, o era de Hitz. Entre ellos, Eneko Aguirre como autor, el actual director del Centro Hitz, que también ha recibido diferentes galardones, entre ellos también el Premio Nacional de Informática o el ser un miembro destacado de la Asociación for Computational Linguistics. También tenemos a Isabel Fernández de Castro y también a Maite Urretabizkaia, discípulas nuevamente de Felisa. Isabel, catedrática y pionera en España en el desarrollo de sistemas tutores inteligentes e impulsora de herramientas de diagnóstico cognitivo y visualización del aprendizaje. Fundadora del Grupo Galán, en el que también tuvo relevancia Maite Urretabizkaia. ¿Vale? De Josu Aranberri surge otra rama hacia Félix y también hacia Julio. Y Julio Abascal, como me contaba él, pues reciben él y su compañero, también compañero nuestro Luis Gardiazabal, una llamada de la asociación Aspace, donde les preguntaban si serían capaces de desarrollar un sistema de comunicación para personas con parálisis cerebral. Y ahí surge el grupo Egokituz, zentratu dena irisgarritasunean, irisgarritasun digitalean, eta ere izugarrizko ibilbidea izan duena, eta ekarpen sozial asko egin dituena. Bartzelonatikan etorri zitzaizkigun, edo etorri ziren Clemente Rodríguez Lafuente eta baita ere Ramon Beimbide Palacio. Eta beraiek bultzatu zuten asko gure CAD saila, teknologia eta konputagailuen arkitektura saila, eta hor bide desberdinak ireki ziren bai, prozesadore edo arkitekturen bidean, eta baita ere komunikazio sistemen artean. Eta horietatikan beraien bidea jarraituz, gero jauzia edo mugimendua eginez adimen artifizialera, Julio Muguerza Julio ez, barkatu, Javier Muguerza Riverok hartu zuen lekukoa eta jarraitu du Aldapa taldearekin, beste pertsona batzuekin batera, eta baita ere Jose Miguelek hartu zuen Ramonen lekukoa en el ámbito de los sistemas de interconexión. Azkeneko sailera noa, eta sail horretan ere aipatzekoa da Javier Torrealdea. Lehen ikusi dugu, dekano bezala, asko gustatu zitzaion eta ez behin baizik eta bitan jarri zan, bitarteetan, baina berak ere bultzatu zuen ikerkuntza gure fakultatean. Adibidez, berak zuzendu zuen, Javier Doladoren tesia, gero software ingenieritzan bere ibilbidea egin duela, hainbat argitalpen eta tesiak zuzenduz, eta nabarmendu nahi dut ere Pedro Mujika. Pedro Mujika, baina niretzako bereziki ere erreferente bat izan da, erakutsi zigun nola egin behar zen ikerkuntza, kritikoak, lehen esaten nuen bezala, ez? Plater bat, aurre sukaldatutako plater bat jartzen dugunean, kontziente izan behar gea horrela dela, eta ez pentsatu egin degula izugarrizko plater aurreratua, bai? Eta Pedrok ere jarri zuen taldea kokapen nazioarteko batean, no? Decía que también fue capaz de colocar con trabajos importantes en bioinformática y sobre todo los algoritmos de estimación de distribuciones, que colocaron al grupo que fundó AISG como referencia internacional. ¿Sí? Pedro, que salto egin zuen UPM-era, Madrilera juntzenean, bere lekukoa primeran hartu zuen Jose Antonio Lozano Alonsok, eta berak, bultzatu zuen ere adimen artifizialen inguruko ikerkuntza, beti, lehen esaten nuen bezala, kalitate hori bilatuz, eta bere lana, hain zuzen ere, jasota edo eskertua izan da, barkatu, eskertua izan da, ze jaso du Euskadi saria, ikerkuntza saria orain dela gutxi. Bai? Basik ere, Erresait, Elena Lazkanorekin batera, robotikako ikerkuntza taldea sortu dutenak, Pedroren semetako bat da, seme akademiko bat. Eta bukatzeko, para terminar, también hay personas que han hecho un recorrido que han colaborado con otras universidades, con otros investigadores, y pongo como referencia a Ander, pero igual también podría hablar de Bittori, también podría hablar de otras personas, ¿sí? Que han hecho su labor de investigación también con, como decía, colaboraciones con otras universidades y que han ido poniendo su grano de arena y luego, a su vez, han ido codirigiendo también tesis en la facultad, ¿no? Este era un poco el recorrido que quería hacer y aquí termina la foto final en la que nos podemos encontrar todas las personas que estamos ahora mismo en la facultad y tratamos de buscar nuestro tiempo para dedicarnos a la investigación. Una foto de los diferentes grupos, más de una docena de grupos en diferentes ámbitos, ¿sí? Y tal y como podéis ver ahí, más de 70 personas contratadas como investigadores, es decir, además de lo que sería la plantilla de profesorado, gracias a los 4 millones de euros que consigue la facultad de diferentes proyectos competitivos, tenemos en plantilla esas 70 personas, más de 70 personas, más de 150 publicaciones y casi 100 proyectos de investigación aplicada, básica y también transferencia y contratos con empresas. Me he pasado un poquito del tiempo que me habíais dicho, pero no he llegado a las 2 horas. Mi esker. Mila esker, Alex. Y muchos y muchas que estamos aquí, seguramente, que andamos en el mundo de la investigación, sabemos qué frustrante es el que nuestro trabajo durante muchas horas se quede en un cajón. Entonces, desde la facultad también consideramos que hay otro aspecto muy importante, que es la transferencia de nuestra investigación. Especialmente si esa transferencia repercute en nuestra sociedad con el objetivo de hacer una sociedad mejor. Para hablar sobre la transferencia, quiero invitar a Maider, Nerea, Unai y José al escenario. Pues nada, hasta ahora nos hemos centrado sobre todo en la facultad en sí misma. Nos toca, como decía Nayara, asomarnos por la ventana y ver cómo nos relacionamos con lo que hay ahí fuera, con el mundo, ¿no? En principio, la principal función de la facultad se dice de manera muy fácil. Nos toca formar profesionales y devolverlos a la sociedad. Pero la realidad es, y ya lo ha mencionado Nerea también, que muchas veces esa relación empieza antes. Muchísimos de nuestros estudiantes hacen prácticas extracurriculares y trabajos de fin de grado en la empresa. Y consideramos que la relación en general es un win-win. Los estudiantes mejoran su formación, tienen contacto con el mundo real y las empresas reciben cabezas y manos que ayudan a resolver problemas reales. Hemos estado echando cuentas y calculábamos que al menos 3.000 estudiantes han optado por esta vía. Y digo al menos porque solo tenemos registros digitalizados accesibles desde el curso 93-94. Soy consciente de la ironía de que esto pase en la Facultad de Informática, Pero también es un símbolo de lo que ha avanzado todo lo que tiene que ver con las TICs en los 50 años que estamos celebrando hoy. Pero esta relación es de ida y vuelta. Muchos no las conoceréis porque son relativamente nuevas, pero existe algo que son las aulas Universidad, Empresa, Sociedad, donde la universidad, en nuestro caso la facultad, firma un acuerdo con diferentes organizaciones, instituciones y empresas para formar a nuestros estudiantes en temas punteros, como pueden ser la ciberseguridad, la computación cuántica, el desarrollo de aplicaciones móviles. Existen desde 2020 en la facultad, ha habido hasta 8 y ahora mismo tenemos 4 activas. Y hay veces que pasa una cosa muy bonita y es que se cierra el círculo. Gente que pasó por el aula de empresa vuelve años después, ya como profesionales, para formar a las siguientes generaciones. Y dicho esto, yo podría seguir hablando, pero los números son una cosa un poquito fría. En realidad, detrás de cada uno de estos hay personas, hay gente, hay historias. Y estoy segura de que todas merecerían la pena ser contadas. Pero como no podemos dar voz a todas y queremos llegar al lunch, hemos invitado a 3 personas para que nos cuenten su historia. La primera es Nerea Larrañaga, que formó parte de la primera edición del aula de empresa LKS, Next, que hizo después las prácticas y el trabajo de fin de grado allí, y que ahora mismo sigue trabajando allí, así que tan mal no la deben tratar. Cuando quieras, Nerea. Gracias por la presentación, Maider. Bueno, voy a contar un poco mi experiencia. Va a ser breve, ¿no? No son muchos años los que tengo que resumir, o sea que ha sido fácil. Y bueno, pues yo inicié mi contrato de prácticas gracias a la organización del aula de empresa creada por la facultad. De esta oportunidad, bueno, fue mi contacto inicial con el mundo profesional y la verdad es que, como ya he mencionado, ha sido una experiencia muy positiva y muy gratificante. Pude crecer muchísimo, tanto a nivel personal como profesional. Y además de esta oportunidad, luego nació la idea de mi TFG. Y bueno, con el apoyo tanto de la facultad, de sus profesores, sobre todo con el apoyo de Maider, que me ayudó muchísimo en mi TFG, y de la empresa, pues pude llevarlo a cabo y he ido descubriendo cómo de algo tan pequeño, ¿no?, que parece un paso educativo más, ¿no?, un requisito para obtener el título, o sea, un TFG pues, lo tienes que hacer, ¿no? Pues al final se convirtió para mí en las bases de algo mucho más potente. Hoy sé que aquello que comenzó siendo un TFG está a punto de lanzarse oficialmente en producción en mi empresa, en LKS Next. Y bueno, he podido ver todo el proceso desde el comienzo, todo el esfuerzo, el tiempo que supone un proyecto así. Y gracias a ello creo que me he podido desarrollar muchísimo más en mi profesión. Poder estar involucrada en un proyecto de este calibre, ¿no?, desde tan al inicio de mi profesión, pues ha supuesto una gran oportunidad, una oportunidad que me parece que es única. Y bueno, pues estoy muy agradecida, ¿no?, a la facultad por abrirme esta puerta, que fue al final el inicio de todo. Muchas gracias. Nuestra segunda historia es José Eulalio Poza, estudiante de la facultad, que siguió como profesor e investigador, pero luego decidió dar el salto y pasarse al emprendimiento. Hola a todos. Me han pedido en 3 minutos que intente explicar qué es el emprendimiento. O sea, ser empresario, que no está súper de moda, como sabéis. Entonces voy a intentar explicarlo. Va a ser un poco diferente. Habéis asumido el riesgo, pues a por ello. Es un intento de explicarle a María Luisa eso que todavía no se entiende de si somos frikis o no somos frikis. He intentado improvisar un panegírico acerca de los 50 años. Imaginaros que os ponéis en primera persona. He visto cosas que vosotros no creeréis. Tarjetas perforadas de cartón alimentando máquinas del tamaño de una habitación. Cambiar esperas de horas y colas de Kermit por segundos de cálculo. Programadores en lenguajes tan cercanos a la máquina que algunos de nosotros no volveremos nunca jamás. Humanos abducidos durante días por pantallas de fósforo verde brillando en madrugadas alimentadas con palmeritas de chocolate. Hemos esquivado todos nosotros zombies deambulando en papel pijama más allá de las puertas del Paco's Pub. Todos estos momentos, durante 50 años, se perderán como lágrimas en la lluvia. Pero todos esos momentos han encendido un nuevo amanecer para nosotros y para el mundo. Informáticos del mundo, congratularos de vuestra paternidad. Informáticos del mundo, time to die. Como diría un buen amigo, Aitor, truco de psicomagia. Flores, no te descojones, que esto es por ti también. ¿Queréis saber lo que es el emprendimiento? Esto es ser empresario, más o menos. Salirse del guión, no hacer lo que se espera, buscar caminos que otros no podrían imaginar. Entonces, este es un poco un acercamiento. La segunda es, me han quitado también la segunda parte, perdonad, me paso de tiempo, es un pequeño juego. Transferencia del conocimiento a la vida real. Por favor, colaborar, creo que me lo he ganado, ¿vale? Venga, no seáis tímidos, que sois informáticos. Os pediría que levantéis la mano a aquellos que a día de hoy habéis sido o sois dueños de un CIF. CIF, empresarios. ¿Entendéis dónde fallamos? Este es el problema. Todo lo demás está muy bien. Pero la invitación a vosotros, y ahora hablo para los jóvenes, perdonad por las batallitas de viejos, si queremos impactar en la sociedad, hay que salir del espacio de comodidad, hay que romper los caminos trazados y hay que atreverse a cambiar el mundo. Entonces, entre todos como informáticos creo que lo hemos cambiado, pero necesitamos impactar con la valentía de ir contra el sistema y crear empresas, que parece mentira, ir contra el sistema y crear empresas, sí, ir contra el sistema y crear empresas. Nada, gracias. Todo improvisado, ¿eh? Me ha salido bien, ¿eh? Bukatzeko, egia da, fakultatean gelditzen garenok ere harremana daukagula gizartearekin. Azken finean, ikerketa ez da hutsetik hasten, eta gure ikerketaren lerro asko ateratzen dira kanpoko norbait etorri zelako eta esan zigulako, arazo bat daukagu. Orduan, horren adibide bezala, gaur gonbidatu dugu Unai Zabala, fakultateko irakaslea, RSI taldeko ikerlaria, bere adibide bat kontatzeko. Mila esker, Maider. Ondo esan duzun bezala, RSI taldeko ikerlaria naiz. 2019an hasi nuen pixka bat nere ibilbidea, gradu amaierako lana, gero masterrekoa eta azkenik tesia eginez, eta gaur egun bertan jarraitzen dut ikerkuntza lana egiten. Ta jendeak galdetu ditenean azken urte hauetan tesi egiten nuen bitartean, ta zein da zure ikerkuntza lerroa? Ta erantzuna zen, robotika soziala. Ta hori esan edo batez, berdina. Orduan pixka bat esango dizuet robotika soziala zer dan, ta azken finean da pertsona robot elkarrekintzaren adar bat, baino honek konponente sozial handiagoa dauka. Helburua da gure elkarrekintza horiek arau sozialak jarraitzen egitea, eta ahal den heinean robotek ere jarrera empatiko bat erakustea. Eta horretarako zer egiten dugu guk RSI taldean? Azkeneko urteetan gehien bultzatu duguna bi lerro izan dira. Alde batetik ahozkoa ez den gorputz lengoaia edo hizkuntza, eta bestetikan emozioen adierazpena. Orduan, lehenengoan nola egin dugu hori, zer lortu dugu gorputzeko hizkuntza hori hobetzeko? Guk hitz egitean egiten ditugun mugimenduak robotak modu automatikoan ere egiteko gaitasuna ematea, adimen artifizialeko modeloak erabiliz, eta bestetikan baita ere emozioa eta espresibitatea eman robot antropomorfikoei edo giza itxura daukaten robotei, hauekin elkarrekintza hori ahalik eta modu naturalenean eukitzeko. Orduan, nola eduki du honek gero hau guztia dira laborategiko lanak eta egiten ditugun ikerkuntza lerroak, baina ze transferentzia dauka honek gero mundu errealera? Ze azken finean gaur egun badirudi robotak gure gizartean sartu behar direla, baina oraindikan daukagun eszeptizismoa oso handia da. Eta gure lana da, kurba hori eta sarrera hori pixka bat leuntzea. Orduan, horretarako egin genuena zan, Gipuzkoako Foru Aldundiko plan estrategiko baten barruan, etorkizuna eraikiz, proiektu bat eskatu genuen, eta eraman genituen robotak pertsona helduen zentroetara. Eta zer da aurkeztu genuena? Aplikazio multzo bat, pertsona hauen entretenimendurako, eta baita ere hauen gaitasun kognitibo, fisiko eta emozionalak lantzeko. Eta nola lotzen dira bi gauza hauek? Joku horien guztien artean, horietako bat, lehen aipatu duzue egongo da egiten saiotxo bat egunean behinekin, jokuetako bat zan, horren oso antzekoa den trivial moduko bat, galderatxo batzuk, denbora bat zegon, eta horren arabera egiten zan pazienteen jarraipen bat. Jarraipen horretan beti komunikazioa egiten genuen ahalik eta modu erosoenean. Zein da guretzako? Hitzez egitea edo robotaren bitartez tal batean interakzioa egiten. Zer gehiago gehitu genuen baita ere? Emozioek adierazteko eta erabiltzailearen emozioak ulertzeko gaitasuna. Ez da berdina pertsona baten jarraipena positiboa edo negatiboa danean. Orduan, robotaren jarrera emozional hori moldatzen genuen erabiltzailearen arabera. Eta azkenik, robotan ere gorputz lengoaia eta hizkera aldatzen genuen emozio horiek adierazteko, ez? Bai ahotsaren entonazioaren bitartez, aurpegiko espresioaren bitartez edo gorpuzkeraren bitartez. Orduan, oso aberasgarria izan zen laborategitik atera eta benetan ikusi guk egiten dugun lan horrek daukan eragina gizartean. Eta orduan oso lan polita iruditzen zitzaigun hori guztia eramatea, printzipioz nola funtzionatzen duen ez dakien jendeari, eta ikusi beraiek ezagutza eduki gabe nola atzuten ratu on bat pasa, gure ikerkuntza behin ja aplikazioa eramanda genukan produktu horrekin. Bai, mila esker. Mila esker hiruroi historia partekatzeagatik. Mila esker, lauroi, Maider zu ere sartzen zaitut eskerretan. Eta orain Txelo eta Olatz gonbidatu nahi ditut eszenatokira, emakumeek gure fakultatean izan duten indarra eta pisua zuei helarazteko. Atrilean dago. Ai, ni urduri nago, Olatz, ez dakit zu. A ber, bueno, guri tokatu zaigu genero arrakalari buruz hitz egitea. Uste dut garai berean iritsi ginela fakultatera, Olatz. Nik ez daukat hain argi. Ni 1988an iritsi nintzen ikasle eta ordurako zu ja fakultatean zeunden. Bai, egia da. Ni 1986an sartu nintzen irakasle. Justu fakultateak 10 urte zituenean, orain dela 40 urte. Ta Txelo, garai hortan, zuk antzematen zenuen ikasgeletan, hola, genero aldetik desberdintasunik edo? Ez, egia esan da, momentu hartan, taldeetan, ikasleen artean, esango nuke, nesken eta mutilen kopuruak oso parekoak zirela. Eta normaltasun oso aritzen ziren neskak eta mutilak. Eta zuek ikasle gisa? Egia esan, nik ere ikasle gisa ez dut gogoan. Esango nuke kopuru aldetik, nahiko antzeko ginala eta gero elkarrekintzan ere nahastutzen ginen neskak eta mutilak. Egia da igual hirugarren mailan edo laugarrenean gaztelaniazko taldetara pasa ginenean, hor bai eduki nuen sensazio bat galderak egiten zituztenak gaztelaniazko taldeko gizonak zirela, baina hor bi gauza zeharkatzen zian, generoa eta hizkuntza, ez? Eta ez dakit. Bai. Nik esango nuke egoera hau gutxi gora behera, osea, parekotasuna nesken eta mutilen artean ikasgeletan, ikasleen artean, mantendu zela hainbat urtetan, modu egonkor batean. Baina halako batean, ez dakit 1990 pikotik aurrera, pertzepzioa izaten genuen irakasleok pasilloetan eta komentatzen genuen, ui, aurten neska gutxiago lehenengo mailan. Eta hurrengo urtean, neska gutxiago lehenengo mailan. Eta hurrengo urtean neska gutxiago. Eta hasieran pertzepzioa zena, kezka bihurtu zen, nesken kopurua bera eta bera eta bera eta bera zijoalako. Orduan, claro, informatika alorreko profesionalak izanik zer egin behar genuen? Datuak aztertzeari ekin genion. Ez bakarrik pertzepzioa, datuak behar genituen. Ah, orduan, ze hasi zinaten, datu meatzaritza egiten, ez da? Bai, datu meatzaritza, izan ere meategietara jo behar izan genuen datuen bila. Garai hartan Maiderrek oso ondo esan duen bezala, ez zegoelako ia-ia ezer automatizatuta. Orduan, idazkaritzara jo behar izan genuen, eta idazkaritzako langileei esker datu horiek lortu ahal izan genituen. Hau da, idazkaritzako langileak meategietako artxiboetan bilatu behar izan zituzten ikasleen zerrendak aurreko urtetakoak, eta eskuz aztertu zituzten datuak jakiteko neska ala mutila zen izenen arabera. Beraz, dana eskuz egin ziguten. Eskerrik asko idazkaritzako langileei. Pufa, a ze lana, ez da, Txelo? Ba, bai. Eta momentu hartan, datu horiekin guztiekin eta konturatu ginen genero arrakala ez zegoela bakarrik ikasleen artean, beste alorretan ere egon bazegoela, ikerkuntzan, kudeaketan, gobernantzan. Ja, ikusten dut. Behin betaurreko morea jantzita, askoz gauza gehiago ikusten dira. Baina, bueno, datuak aztertu, eta horrekin ez goaz inora, zer gehiago egin zenuten hortik aurrera? Bueno, garbi geneukan datuak erabili behar genituela gure egoeraren berri emateko. Eta zientifikoki aztertzeko, jakiteko, kausa zein izan zitekeen eta ze ondorio atera genitzakeen. Eta horretarako Emakumeak taldea sortu zen, bertan hasieratikan emakumezko irakasle batzuez gain, gizonezko irakasle batzuk ere hartu zuten parte eta ikasle batzuk. Eta orduan, datuak zientifikoki aztertzeari ekin genion, eta emaitzak sortzeko, orduan artikuluak idatzi genituen, eta beste unibertsitatetako beste profesionalekin partekatu gure datu horiek. Esate baterako kongresuetan aurkeztu genituen datuak, GENUI esate baterako, eta Espainia mailako unibertsitatetako emakumeen sarearekin ere harremanetan jarri ginen, eta orduan konturatu ginen arazoa ez zela bakarrik gure fakultatean gertatzen, mundu osoko joera zala. Ez dakit horrek kontsuelo eman zigun, eh? Ez dakit. Bueno, suposatzen dut, ez, horretaz konturatzeekin batera gobernantzan ere aldaketak emango ziala eta garai hartan, ez, sortuko genuela berdintasun batzordea fakultatean, Bai, unibertsitate mailan eta gure fakultatean berdintasun batzordea sortu zen, eta kontzientziazio jarduerak egiteari ere egin genion, esate baterako DVD bat sortu zen, emakumezko ikasle horien bizipenekin, murala, erronka bat izan zen, ezetz, bildu 200 emakumezkoen argazkia, emakumeen egunerako, erakusketa ibiltaria kampusetan, informatikako emakumezko garrantzitsuenekin, eta holako gauzak bai. Ja, itzaletik azalera pasatu ginen garai hortan, ez? Azken finean, arazo bat detektatu genuen, baina gu bakarrik ezin izango genion horri buelta eman. Eta gainera nik uste dut ez ginala gu bakarrik izan, ze nik gogoratzen dut 2014an izan zala, Garatik erronka bota zigutenean, ez da? Erronka bota ziguten, ea gai izango ote ginen, gaur 8 astekarian hilabetean behin emakume batek teknologiari buruz idazteko, ez? Ba bai, Gara egunkaritik, gaur 8 zera, eta lehenengo urtea ospatzeko, animatu ginen, eta lehenengo urtea ospatzeko zer egin hemen Euskal Herrian, Donostian, bazkari bat egin genuen, bertan, parte hartutako emakumezkoek. Eta 8 elkartu ginen, txiripaz. Eta, claro, txiste erraza egiteko parada. Paregabea, gaur 8 gara. Hori esan genuen. 8 bakarrik izan ginen, eh? Ba, gaur egun ia 38 gea, osea, que ereindako haziak eman ditu bere frutuak, ezta? Ba bai, eta sare sozialetan, egunkarietan eta telebistan ikusi izan dudanez, azken boladan, proiektu sonatuetan zabiltzate, sariak, holako gauzak, gauza asko. Bai, ze nahi ez esatea, egia esan, esan dugu, ez? Behin betaurreko moreak jarrita eta lanean hasita, ez dago etenik, ez? Nik uste hasieran inuxente xamar ere hasi ginala, ez? Lehenengo batxilergoko zentrota juten, ez? Ikasleak erakarri nahian, baina konturatu ginen, batxilergo teknologikoetan emakume gutxi zeudela jada, ez? Eta gero, jo genuen ikasle gazteagoengana, ez? Hortarako, Jolasmatika bezalako proiektu bat egin genuen, edo gure ikasleak bidali genituen kode ordu bat eskaintzera beren jatorrizko eskolara, ez? Gizarte zabalari ere emakumeak zientzian teknologian aritzen ginela erakusteko, Wikipediara emakumeak eramaten sekulako ahaleginak egin dira, ez? Eta wikikedadak eta holakoak, ez? Azkeneko boladan ere inguruko ikerkuntza zentroekin ari gea saretzen, ez? Eta bertan berdintasunaren alde lanean ari gea, emakumeak zientzian bezalako ekimenekin, edo lehen aipatu dan bezala, ez? Puntu eusekin batera antolatzen dugu Gladys saria, ez? Bertan, emakumeek teknologiari egiten dioten ekarpena balioan jartzen dugu alde batetikan, eta beste alde batetikan, etorkizuneko neska gazte horientzat erreferentziak sortze ditugu. Ez ahaztu, lehenengo saria fakultate mailan antolatu genuela, Ada Lovelace saria, eta bertan Joxepa Antoni Aranberri, 19. mendeko emakumezko bertsolari bati buruzko bertso batek irabazi zuen lehenengo saria. Joxepa Antoni errenteriarra zen. Ez al zenuen zuk idatzi bertsura, Olatz? Pufa, ia ahaztuta neukan, baino gaia oso bat zetorren gaur kontatzen ari geanakin, ezta? Bai, izan ere, bertso hartan parekatzen zen bertsolaritza eta informatika, biak oso arlo maskulinizatuak izanik, bertsolaritzan bertso eskolei esker eta lortu dute emakumeak plazan agertzea, oso maila altuan aritzea, emakumeak, eta orduan informatikan ere, lortuko al dugu, lortzen ari gara, baina oraindikan, pausoak eman behar ditugu aurrera. Eta zer iruditzen zaizu publikoari gonbidatzen badiogu gurekin batera kantatzeko azken bertsoa? Zein zen doinua? Ni doinuakin goatzen naiz, doinua Mikel Laboana zan, martxa baten azken notak. Izan ere, Maialen Lujanbiok Euskal Herri mailako lehen txapela irabazi zuenean, erabili zuena, ez, azken agurrerako. La, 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 ra, la, la, ra, la, la, ra, la, ra, la, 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 ra. Venga, hasiko gara denok. Egun hauetako ospakizunek ta sortutako giroak, balio beza ondorioak izateko positiboak. Ez ditugu faltan ez arrazoi eta ez da ere gogoak. Bertso eskolek egin bezala sendotzeko gure erroak. Maialen Miren Uxue Jone, Alaia bertsotakoak. Goiatz Aizpea Uxue eta bar, berriz informatikoak. Etorkizunean senti beza gizartearen gehiengoak, ez direla ez inondik ere gutxiengo arraroak. Arraroak ez dira. Itxoin. Bueno, Arraroak ez dira, eta gutxiengoa izatea ere ez dugu nahi. Baina horrekin kezkatuta gaude, zer egin eta, bueno, ideia badaukat. Kaixo, Uxue. Hombre, hola, kaixo, aspaldiko. Aizu, galdera bat. Neskak informatikara erakarri eta fakultatean gustora egoteko zer gehiago egin dezakegu? Eta gure ikasleei laguntzeko eskatzen badiegu, zuk uste animatuko zirela? Bueno, probatu dezakegu, aizu. Lehenengo urtean, dena pixkat inprobisatua izan zen, eta bueno, ez genekien zenbat apuntatuko ziren, eta egia esan lehenengo egunean, bueno, emailak iristen hasi ziren, eta lehenengo egunean bildu ginenean, eta gela guztia neskaz bete eta 26 neska ikusi genituenean, kriston sorpresa eta poz handia. Emakumearen papera informatikan ikustarazteko eta estereotipoei aurre egiteko, lehenengo ekintza moduan fakultateko neska gazteak eskoletara joan ziren tailerrak egitera. Tailer hauetan informatikarekin zerikusia duten ekintzak egiten dituzte. Eta egia esan, eskoletatik jasotako feedbacka oso oso ona izan da. Baietz, 32 arte kontatu daitekela esku batekin. Ikusiko duzue neska informatikariak etortzen direnean. Eskerrik asko Hackmorea ekimeneko partaideei gure eskolara etortzeagatik eta informatika hain modu hurbil eta dibertigarrian erakusteagatik. Bereziki aberasgarria iruditu zitzaigun zuen ikasleek saioa eraman izana. Irakasliak gustora egon ginen, baina ikasliak oso gustora, egindako jolasak beste guztixei eginez. Mila esker eta zoriondu zuen ikasleak gure ikastolatik. Eta hau ikusita, ja ekimenari izena jarri genion, Hackmorea, eslogana eta irudia sortu genituen, eta bueno, poliki-poliki ekimenari forma eta gorputz gehiago ematen hasi ginen. Ikasleak ere oso pozik egon ziren, eta bigarren urtean den-denek erabaki zuten errepikatzea. Sarea sortzen ari gara. Bueno, aukera oso polita iruditu zitzaigulako aurre erakustia emakumeak ere informatika munduan gaudela. Bai, eta honekin azkenean ere lortu informatikarien inguruan sortzen dira estereotipoak apurtzea. Tailerretan egin duguna izan da eskola desberdinetara joan eta umiai erakutsi informatikako gauza sinpliak, jolas txikien bidez. Gure lana oso sinplea zan, batez ere zan emakumeen presentzia teknologian ikustaraztea umeei, eta baita ere, haiei zenbaki bitarrak, azaltzea, jolas interaktiboen bitartez. Eta gehien guztia dakuna tailerretan da, umeekaz interaktuetie eta erakustie euran mugitzen guzen gauzak, eta ikustie zelan estereotipoak eurek ahal dabezenak eukin, gutxitzen doazela. Niri Hackmorea eman didana da, ikastea nola hitz egin jende aurrean, hau da, hobeto azaltzen nire burua. Horrekin lotuta baita ere ikasi duguna izan da, umeekin, harremana edukitzea. Eta beste ikastetxeetako emakume informatikariak ezagutu ditugu. Eta puntu hau bai, izan oso ekimen polita iruditzen zaigu, gaur egun, estereotipoak hausteko. Eta azkenean oso garrantzitsua iruditzen zaigu, umeei erakustea emakumeek bai zientzia arloan eta informatika arloan, bagarela. Honek azkenean bultzatu digu hausnartzea zelako garrantzitsua da haurrentzako erreferente bat edukitzea. Eta ze garrantzitsua dan ere bultzatzea dibertsitatea, haurrek, etorkizun baten modu librean erabakiak hartzeko. Etorkizunean zer? Lan gehiago, ekintza gehiago eta sarea sendotzen jarraitu. Eta, bueno, badakizue, eguneratu zuen sistemak. Mila esker, Txelo eta Olatz. La verdad es que... Bueno, voy a esperar un poquito, que creo que están regalando algo por ahí. La verdad es que como mujer es un placer participar en esta facultad y ver cómo desde Felisa, que fue la propulsora de la investigación pues en nuestra facultad, hasta las alumnas que tenemos hoy en día, que divulgan lo que es la informática a los niños y a las niñas, estamos creando una red que no para de crecer. Una red que nos impulsa y nos ayuda a llegar cada vez más lejos. Y siguiendo con referencias femeninas, nos gustaría invitar a Irune Berasaluze Lazkano, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernantzako diputatu eta bozeramailea hitz batzuk esatera. Bueno, eguerdi on guztioi, eta lehenik eta behin, benetan nire eskerrik beroenak eman nahi dizkizuet urte guzti hauetan informatika fakultatearen ibilbide oparo hau posible egin dezuten irakasle, arduradun, ikertzaile, langile eta ikasle guztioi. Zuen lan eta konpromisoaren ospakizuna da gaurkoa, baina baita lurralde osoarena ere. Euskal Herriko Unibertsitatearen informatika fakultateak ekarpen maila eta balio handikoa egin du gure lurraldean, eta gaur lorpen horiek ospatzeko eguna ere bada. Gaurko ekitaldi honetan atzera begirada egin dugu eta gogoa mende erdi atzera eraman dugu baita ere, baina ez dugu historia ala memoria ariketa huts bat egin. Gure lurraldearen eta Euskal Herri osoaren garapena posible egin duten hamarkadetako lanari begiratu diogu. Duela 50 urte lehen ere aipatu da testuinguru historiko zail eta erabakigarri batean gure herriak bere egiturak berreraikitzeari ekin zion. Hezkuntza sistema, erakunde publikoak, tokiko administrazioa eta baita unibertsitatea bera ere. Eta testuinguru horretan jaio zen baita ere informatika fakultatea, garai hartako erakundetze eta modernizazio borondatearen parte bezala, eta hasiera-hasieratik ulertu zuen bere egitekoa ez zela isolatua, proiektu zabalago baten barruan kokatzen zela alegia. Eta gaurko ekitaldian hori oso argi ikusi dugu. Informatika fakultatea ez dela izan soilik profesionalak prestatu dituen zentro bat, goi mailako zentro bat. Fakultateak eta Euskal Herriko Unibertsitateak hasiera-hasieratik lotura eta konpromiso estua izan ditu lurralde osoarekin eta baita nola ez gizartearekin. Eta horregaitik, Gipuzkoaren eta euskal gizartearen eraldaketa teknologiko, linguistiko eta sozialaren parte aktiboa izan zarete denok. Izan ere, informatikaren garapena hemen ez da bakarrik aurrerapen teknologikoki edo teknologiko bezala ulertu. Tresna bat bezala ulertu da, gizarteari ekarpena egiteko, tresna bezala, komunitateari zerbitzua emateko hainbat eta hainbat adibide jarri dituzue goizean zehar, eta baita gure hizkuntza eta gure kultura etorkizunera eramateko tresna ere. Eta horren adibide garbi bat euskararen ibilbidea alor teknologikoan da, eta azpimarratu nahiko nuke. 80ko hamarkadan lehen ikasgaiak euskaraz ematen hasi zirenean, erabaki ausarta izan zan, ez zen erreza izan, baina bide hori ireki zen. Eta bide horretan erreferente bihurtu dira baita ere zuen ikerketa taldeak, hala nola IXA taldea eta gaur egun Hitz bezalako zentroak. Guztien lanari esker, euskarak badu lekua mundu digitalean eta badu baita ere etorkizuna adimen artifizialaren garaian ere. Oso luze jardun genezake, baina azpimarrak jartzekotan fakultatea beste arlo batean ere bide urratzaile izan dela erantsiko nuke eta oraintxe hortaz aritu zarete. Emakume informatikarien presentzian eta ikusgarritasunean. Oraindik esan dezuten bezala erronka handiak ditugu arlo honetan, baina erreferenteak ikustaratzea eta belaunaldi berriei bidea erraztea ezinbestekoa da emakumeok ere mundu teknologikoan behintzat, gure papera jokatzeko eta ikustarazteko modukoak izan gaitezen. Eta esan bezala fakultateak arlo horretan ere ekarpen oso garrantzitsua egin du. Eta 50 urte geroago, fakultatea berriro ere gure lurraldeko erronka nagusien erdigunean kokatzen da, eta lehen alkateak ere aipatu du. Donostiako eta Gipuzkoako ekosistema berritzailearen baitan nazioarteko erreferentziazko nodo bihurtzeko bidean. Atzera begiratuz, ospatzen ari gara gaur, baina aurrera begiratuz, etorkizunari begira, elkarlanerako deia eginez bukatu nahiko nuke. Informatika fakultateak Gipuzkoarekin eta gure gizartearekin batera jarraituko du bidea egiten zalantzarik gabe. Indarguneak ditugun eremu horietan aitzindari eta bidegile izaten jarrai dezagun. Zientzia eta teknologia geroa irabazteko eta herritar guztien ongizatea bermatzeko. Bide hori egiteko lankidetzarako deia egiten dizuet guztioi Gipuzkoako Foru Aldunditik. Bejon daizuela guztioi eta eskerrik asko. Mila esker, diputatu andrea. Eta ekitaldi honi itxiera emateko, Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitateak eta Berrikuntza Sailburuari, Juan Ignacio Pérez Iglesiasi emango diogu hitza. Zorionak, informatika, zorionak. Ez dira 50 urte behin bakarrik betetzen dira. Eta egun on guztioi. Nik alkateak ez bezala, ez dut, bueno, nik egia esan ez dut gogoratzen informatika fakultatea noiz sortu zen, baina diot, alkateak ez bezala ni bizirik nengoen hura gertatu zanean hemen, ez hemen, nik oso oker ez banago Santurtzin bizi nintzen, hemendik 110, 120 kilometrotara, baina hurrengo urtean unibertsitatean sartu nintzen ikasle bezala. Biologiako lizentziaturan sartu nintzen, justu fakultatea sortuta hurrengo urtean. Gero jakin izan nuen informatika fakultate bat existitzen zela, eta gero, tesia bukatuta, kontratatu ninduten, eta orduan izan nuen aukera lehenengo informatikariak ezagutzeko. Orduan izan zirelako kontratu laboralaren aldeko mobilizazioak eta borrokak, eta hor informatika fakultateko irakasle proportzioan behintzat asko zeudelako. Orduan konturatu nintzen, oso giza talde berezia zela informatikariena, nahiko berezia. Eta esango dut zergatik, eta beti hori ikusi dut urte hauetan zehar, guztietan zehar, berezitasun hori ikusi dut, ez? Desberdin pentsatzeko moldatuta daude informatikariak. Lehen ez aipatu da hemen hori ere, eta nik hori da ikusi dudana, gero denboraren poderioz gauzak joan ziren aldatzen, nik funtzionario egin nintzen, titular, lehen irakasle titularra, gero berandu katedraduna, baina gogoratzen dut esaterako, gero Euskara rektore ordean nintzela, hasi nintzen berriro harreman aukitzen informatikariekin, eta gero errektorea izan nintzenean ere bai, hemengo fakultateko batez ere arduradunekin, eta niri harrigarri egin zitzaidan, beti egin zitzaidan gauza bat. Hemen oraindik, informatika fakultatean oraindik oso funtzionario gutxi zirela, oso gutxi. Hemen aukera beste bat izan zen, beste karrera akademiko bat egiteko aukera hartu zen hemen, ez? Bueno, hau guztia zergatik esaten dut. Modu desberdinean garatu da ikuspuntu horretatik informatika fakultatea urte guzti hauetan zehar. Baina horrek ez dio inolako kalterik egin fakultateak egin duen lanaren kalitateari. Alderantziz esango nuke. Hemen ikerketari buruzko, ikerketa ibilbideari buruzko azalpen, en fin, ez laburra, baina interesgarria egin du Alexek. Eta nik esan behar dut, Orain daukadan erantzunkizunagatik, jakina nik aztertu behar dut toki bakoitzean zer egiten den, arlo bakoitzean zer egiten den, jakin behar dut ezagutza arloak nola dauden, en fin, diagnostiko egin behar dut, ez? Eta hain zuzen ere egiten dugun diagnostiko horretatik atera dudan ondoriotako bat da, gure Euskal Herriko Unibertsitateko arlorik sendoenetako bat, emankorrenetako bat, informatikakoa dela. Nazioarteko izenetan erabiltzen da computing science, baina informatikaz ari gara, multzo horretan sartzen direlako. Etaemaitzetan oso maila onean dago, hori ikusi ahal izan dut nik, ez? Eta, claro, hemen aldarrikatu da informatikaren, barkatu, ikerketaren, esan dute Euskal Herriko Unibertsitatea eta esango nuke Euskadi osoa, esan nahi dut, Euskadi osoa hartzen baldin badugu, aztertzen baldin badugu Euskadiren ekoizpena, ekoizpen zientifikoa bere, informatikaren arloan oso maila onean dagoela, eta hori dagokio fakultate honi batez ere. ¿Por qué es importante? ¿Por qué destaco este asunto de la investigación? Bueno, yo con esto tengo una obsesión. La tengo prácticamente desde siempre, desde que me he movido en el mundo académico y he tenido responsabilidades. La investigación es la actividad que cualifica al profesorado universitario en cuanto profesorado universitario. O sea, la diferencia entre la actividad docente que se practica en la universidad y la que se practica en cualquier otro entorno es que la que se practica en la universidad la practican personas que investigan. ¿Por qué es importante esto? Porque quien investiga conoce las debilidades y las fortalezas de la disciplina que trabaja. Y eso es lo que le proporciona la mirada crítica que necesita un profesor, una profesora universitaria para desempeñar bien su labor. Y esta es la razón por la que yo entiendo que se debe impulsar y se debe exigir las dos cosas, una buena actividad investigadora en los centros universitarios. Esta es una condición que cumple de sobra la Facultad de Informática, por las razones que he dicho. Y en el caso de esta facultad, además, esto no solamente se traduce en un excelente nivel de formación, a los datos me remito, sino que también se traduce en una contribución muy significativa al desarrollo social, económico y cultural de nuestro país. Lógicamente, para alguien que lo ve desde fuera, lo que ve es Xuxen, lo que ve es Latxa, lo que ve es este tipo de productos que al final acabamos consumiendo, que acabamos utilizando. Pero la potencia que tiene este país en tecnologías del lenguaje y lo que esto representa para la supervivencia y el cultivo de la lengua vasca es inconmensurable, no es medible, no es mensurable en términos cuantitativos. Desde un punto de vista cualitativo, esto es algo fundamental. Y esto es algo que, por lo tanto, de ninguna manera podemos olvidar. Por lo tanto, dicho todo esto, y para terminar, que ya me va a pasar a mí lo mismo, finalmente, espero que no, además de felicitar, como he hecho al principio, por los 50 años que se acaban de cumplir, sobre todo quiero agradecer el trabajo que ha hecho la facultad, todos y cada uno de quienes la integran, quiero creer, todos y cada uno, pero desde luego como conjunto la facultad, porque gracias a ese trabajo se ha podido desempeñar una labor docente de alta calidad y se ha podido también contribuir a la sociedad vasca, a su cultura y a su desarrollo económico de una forma claramente significativa, de una forma determinante. Y, por lo tanto, eskerrik asko eta hurrengo 50 urteak antzekoak izan daitezela. Eskerrik asko, agur. Mila esker, sailburu jauna. Amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkizuegu bereziki, erakunde guztietatik etorri zareten jaun andreei, gaurkoan ekitaldi honetara etortzeagatik eta zuen hitzengatik. Eskerrak ere, gaurko eguna posible egin duzuen guztioi, plazer bat izan da zuekin batera lanean egotea. Y por último, pero no menos importante, a todos y todas que habéis venido hoy a celebrar este 50 aniversario con nosotros. Y ahora, no me voy a retrasar más, llega el momento, llega el lunch, como queráis llamarlo. Unas últimas indicaciones, salimos por la puerta, pasamos por el guardarropa y bajamos por las escaleras, ahí va a estar el lunch. Si alguien tiene problemas de movilidad también hay ascensor, ¿de acuerdo? Y en el caso de que alguien tuviese alguna restricción alimentaria, por favor poneros en contacto con los responsables del catering. Oso ondo pasa eta asko disfrutatu gaurko egunaz.